Ni banekien, ezakit, niretzat pelikula sostengatuko zuena izango zirela aktoreak, orduan baneukan argi hasi behar ginela denbora askorekin pertsona hauek topatzen, bai, haiek izango zirelako pelikularen zutaberik garrantzitsuena niretzat, ez? Orduan, Amets Zuluetarekin dela Kasti zuzendaria, hasi ginen urte bat lehenago ja, neskak ezagutzen, ez? Institutuetara deitzen, antzerki eskoletara, unibertsitatean kartelak jartzen, topagunera joan nintzen hor jendearekin hitz egitera, en plan, apurtatu nahi duzu kastin batera, herriko jaietara, fue un poco así loco. Eta, ez genak, zeuden neskak, lagunak, Joneren lagunak direnak, denek egin zuten Joneren castinga. Eta oso ondo egin dutenak, baina falta zitzaigun, intangiblea den zeo zer, ez dakit. Ez dakit nola azaldu, ez? Jone, gu imaginatzen genuena. Eta arduan jaskenengo fasean, Ametsi esan nion, Amets ez dakit, topatu behar dugu ez dakit nondik, beste neskatan da bat, ia agertzen den Jone. Eta arduan Ametsek esan zian, behiratu nire Instagrama, eta nire lagunen artean behiratu ea ze jende dagoen, sartu nire Instagrama, eta galituko di. Eta orduan, hartu ez dakit, 40 neska horrela Ametsen lagunak, eta esan zian, gehienak dira nire kuadrillakoak. Galdetuko diet berriz, porque ja esan diet, eta ez dira puntatu. Estalkeatzea, baino kontrolpean. Hori da. Eta orduan Ametsek ditu zituen, azkenean bere lagunak animatu ziren, eta ahora agertu zen Olaia, que, claro, Ametseko Olaiari ja esan zion, behin baino gehiagotan apuntatu kastina, pero no le iba bien. Eta ja azkenengo tandan desesperadas etorri zen, eta hor ja pare bat kastin egin genituen, eta ja ikusi genuen argi.